presenta la película Fuente de Alimentación Estabilizada. Un video tutorial producido per Grupo 1. Kaixo, ni Jonathan naiz eta paraleloki estabilizatutako elikadura iturria esplikatuko dizuet. Zirkuito honi esker, tentsio finko bat lortuko dugu kargan. Lehenik, transformadoreak 220 voltioko seinalea 12 voltioko seinalera murriztuko du. Artezgailuak uina tezten du. Hau da, uineko parte negatiboa positibo bihurtzen du. Gero, kondentsadoreak seinalea iragaziko du. Horrela, seinalea ez da 0 voltiotara inoiz iristen. Kondentsadorean balioen arabera, kiskurra handiagoa edo txikiagoa izango da. Erresistentzia mugatzaileak korrontea kontrolatzeko balio digu. Horrela ez da korronte gehiegi iritsiko, ez diodora, ez da kargara ere. Azkenik, estabilizadorea edo zenerrari esker, seinale jarraitu estabilizatua lortzen dugu kargan. Zenerrak kondentsadoreak emandako kiskur txikia estabilizatzen du, kargan tentsio finko bat izateko. Batzuetan, erresistentzia limitadorean ez dago kargak behar duen korronten nahia. Kasu hauetan, transistore bat erabiltzea daukagu. Zirkuito berdina da, eta transistoreari esker, kargan behar den korrontea lortzen dugu. Transistoreko basetik doan korronte minimo batek aktibatzen du transistorea, eta honi esker, emisoretik 100 aldiz handiago den korrontea lortzen dugu, kargan beharrezkoa den korrontea izateko. Orduan, kargan zenerrak estabilizatutako tentsioa daukagu, transistorean erotzen diren 0,7 voltioak kenduta. Hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko eta hurrengo arte.